Kaixo, horrein dugutan gimnasioko klase bat, gorputz guztiak laguntzeko friskak gainerito hankekin, Marko Arnasa, bota eta lepoa, alde bat, erdira, bestea, erdira, alde bat, erdira, begiratu atzera, atzera, aurrera, atzera, aurrera, atzera, aurrera, eta sorbaldak, gora, atzera, gora, atzera, gora, atzera, bi azkenak, igo, atzera, igo, utzi sorbalda bakita, banatu pixkat eta gerriakin, albo batera, albo bat, gora, bestea, gora, alde bat, gora, usa pixka gehiago, alde bat, bestea, alde bat, eskua gerrian, irko bat. Marko Arnasa. Vale, ikasiko ditugu pausu batzuk. Eta gero joango gara poliki elkartzen, vale? 4 pausu desberdin dira. Lehenengoa eskubi aurrera, esker atzera. Begira. Aurrera, atzera, eskubi, esker. Berriz, eskubi, esker, eskubi, dire 5 aldiz. 5, atzera, 4, atzera, 3, atzera, 2, atzera eta bukatzeko kaja, bai? Berriz, 5, atzera, 4, atzera, 3, atzera, 2, atzera, bat, eta kaja, bai? Lehenengo pausua, listo, bigarrena. Mambo, atzean mambo, besea, zirkulo, alde bat, bestea, alde bat, bestea, hirugarrena, lautalo, aurrera, bat, bi, lau, jetxi, gora, lau, hiru, bi, bat, jetxi, gora, lau, hiru, bi, bat, jetxi, azkeneko aldiz, lau aurrera, lau, hiru, bi, bat, jetxi, vale, falta zaigu azkeneko pausua, lau azpiko aurrera, begira, bat, bi, hiru, lau, bat, bi, hiru, lau, hiru, bi, bat, lau, hiru, bi, bat, lau, hiru, bi, bat, lau, hiru, bi, bat, lau,
hiru, bi, bat, lau, hiru, besoa begira, gora, gora, jetxi, gora, gora, jetxi, gora, gora, jetxi, azkena, gora, gora, jetxi, hartu martxa, oie dire dauzkagun lau pausuak, eskubi aurrera, lehenengoa, bai? Bost aldiz, hiru, lau, bost, eta kaja. Vale, hasiko gara koreografia osoa, vale? Elkartzen ditugu bost pausu hauek. Vale, lehenengo pausu aurrera, atzera, aurrera, atzera, aurrera, hiru, lau, azkena, eta kaja. Mambo atzera, besoak luze. Ale bat, bestea. Bat, bestea. Bat, besoak. Gora, gora, orkoak lau. Hiru, bi, bat, bera, bera, gora, gora, lau. Hiru, bi, bat, bera, bera, gora, azkena, lau. Hiru, bi, bat, ostikoak lau garrena, lau, hiru, bi, bat, lau, bi, bat, lau, hiru, bi, bat, bat gehiago, lau, hiru, bi, besoak, gora, gora, lehenengo pausu aurrera, atzera, aurrera, atzera, aurrera, aurrera, eta kaja. Mambo atzera bigarrena. Segi besoak mugitzen, eta besoak. Gora, gora, orkoak, lau, hiru, bi twist, bera, bera, gora, gora. Bera, bera, azkena, bat, bi, hiru, lau, bukatu ostikoak, lau, hiru, bi, bat. Ostikoak, lau, hiru, bi, bat. Azkena, lau, hiru, bi, eta besoak. Lehenengo pausua. Venga, bukatzen da, beroketa. Bat. Bestea, eskubi, azkena mambo, aurrera, eta kaja. Mambo atzera. Osando. Listo, hasten gara klasea. Hankak lantzen. Vale? Behar duzu distantzia bat. Hartu martxan, basiko, mambo, eskubi, esker, eskubi, honekin rekuperatuko duzu, bale? Hasiko gara egiten, bintankada joan, bintankada etorri, bale? Azkeneko aldiz, mambo, bat, bintankada guazen, jetxi, jetxi, buelta, jetxi, beste behin, bat, bi, bat, azkeneko bat, bi, eta bukatu, bat, itzuli mambo, bale? Rekuperatzen dugu, eta oneri bertan joango gera gero eta gauza gehiago sartzen. Arto, nasa, poliki-poliki hankak berotzen. Egingo dugu, joan bi zankada, han bi sentadilla, itzuli eta bi sentadilla, bale? Así que hartu arnasa, azkeneko biak, press, eta azkena. Bi zankada, bi sentadilla, bera, bera sentadilla, bat, bi, guazen, bera, bera sentadilla, bat, beste behin, guazen, zankada, zankada sentadilla, bera, gora, bera, gora, bat, bi sentadilla, bat, eta hartu mambo, recupero. Egingo duzu berdina, baina sentadilla beharrean altxako duzu belauna bat aldera, bale? Bi joan, bi belauna, bi zuli, bi belauna, boi, bera, bera, bat, bi,
Listo, zankada. Zankada, belauna. Bat? Bi, itzuli. Bera. Bera, belauna. Bat? Azkeneko aldiz. Bera. Bera, belauna. Bat? Bat, eta azkena. Bera. Bera, belauna. Bat? Hartu mambo, recupero. Hanka bat. Bestea. Bat? Bestea. Bat. Bestea. Vale. Elevo pierna lateral. Press, banoa. Bera. Bera y elevo corpus. Bat. Bi. Vuelvo. Bera. Bera, elevo. Bat. Azkena. Guazen. Bera. Bera. Elevo. Bat. Bi. Bera. Ketchi y elevo. Bat. Mambo recupera. Gatzen dugu bakarrik, joan etorri zankada. Ez? Joan etorri zankada. Bera, gora, bera, gora, bera, gora, azkena, azkena, bera, gora, bera, gora, bera, gora, listo. Hanka berotu ditugu ondo, urrengo abestira, besoak, beharriko zubi pesita, bi arrozkilo, bi betila, daukasuna. Vale, pixu hartu handi daukat kilo batetakoa da gutxi, bali mazute pixka bat gehiago txean, pixka bat gehiagorekin. Oina banatuak, sorbaldak atzean, ritmoa dau. Vale? Sartu ondo zabela, hasten gara biceps. The club is the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Gora. Me and my friends at the table doing shots, fast and so slow. Gora. Come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop and the man on the jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, that's not so too much. Vale, seguimos de sobra, subo, estiro, doblo, bajo. Vale, cada vez un brazo. Press, voy, subo, estiro, doblo, vera, gora, lusatu, resto, ketchi, bat, bi, lau, bat, bi, besoak, bat, bi, lau, bat, bi, gehiago, bat, bi, lau, bat, bi, vuelvo a biceps, gora, gora, gora. Venga, activo, sabela. Sortzi gehiago, biceps, sortzi, zazpi, sei, dos, lau, hiru, itzuli bakarrik igotzera ukondoa. Sortada, bajito, bakarrik handa ukondoa igotzen dena. Press, subo, estiro, doblo, bajo. Bat, estiro, doblo, bajo, subo, estiro, doblo, bajo, bat, bi, lau, bi besoak batera, sortzi aldiz, sortzi, zazpi, sei, Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Geratu eskuak zorbanetan, puño delante, bat, bestea, bat, bestea, bat, bestea, bat, biak batera, sortzi, zazpi, sei, dos, lau, hiru, bi hago círculos con brazo de directo, bat, bi, bat, bi, bat, bi, aduzun handienak, bat, bi, bat, bi, bat, bi, vuelvo bíceps, hasieratika, gora, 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 elevo codo a la altura del hombro, bat, bestea, bat, bestea, bat, bestea, dago paroi bat, subo, estiro, doblo, bajo, itxoin? Subo, estiro, doblo, bajo, subo, estiro, doblo, bajo, gora, luze, bi besoak batera, bat,
Bi, zamuka, bat, bi, gora, bale, jetxi besoak, utzi pesak, landuko ditugu hankak, cañadito, ¿vale? Hazten gara bakarrik mambo a los lados, voy, lado, lau minuto, ritmo, alde bat, bestea, venga, goia lantz, poliki, gero gaudego, bat, vale, hazten naiz, calidad, cada vez a un lado, sigo, lau, gora, gora, geratu zaitez eskubian, bajo, subo, kontraigo gluteo gora, bera, lau gehiago, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, berdino, irigotzera cuando elego, sortzi, subo, zazpi, gora, sei, gora, bost, gora, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, a cada lado, jetxi, gora, hankak nabaritzen, bera, lau hemen, lau, hiru, bi, y me quedo, bera, gora, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, hasi hanka igotze, bajo, sortzi, bera, zazpi, bera, sei, bera, bost, bera, lau, bera, hiru, bera, bi, solo lantz, recupero pixka, zergatik jarraituko dugu kaina pixka batekin, alargo, zankada lateral a cada lado, bera, gora, avanzando, un pauso, lau, hiru, bi, atzera, lau gehiago, lau, hiru, bi, me quedo eskubian, geratu, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, con saquito, jetxi, lau, jetxi, hiru, jetxi, bi, segi esquerra, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, talango y salto, voy, lau, gora, hiru, gora, bi, gora, cada vez a un lado, lado, gora, gora, lau aurrera, lau, hiru, bi, eta lau atzera, lau, hiru, bi, bakarrik hanka lateral, gora, bera, lau aldiz eskubi, lau, bera, hiru, bera, bi, bera, lau eskerra. Bueno, azkeneko seriea, uno a cada lado, res, manoa, jetxi, gora, geratu eskubian, lau, hiru, bi, eta eskerra, akabo, bera, listo, oso ondo, itzultzen gara besoetara. Lehen landuko asko zorraldak, landuko dugu orain gehiago triceps atzean, huevo biceps, gora. Bicepsen ritmoa da eskarra, gero jeisten dugu, Sabela fuerte barrura. Sub. From Jamaica to the world. Sabela fuerte, It's just love. Vale. Hombro arriba, hombro abajo, ¿vale? Y denbora. Va eskarra, Veramos más su piso aguando. Res. En dos. Coraño. Bat, bi.
bat, bi. Bat, bi. Bat, bi. Bat, bi, azkena. Y vuelvo bíceps, bíceps, solo bíceps. Venga, activa abdomen, sorbalda, bajito. Errepikatuko dugu berdina, Me quedo en hombro. Puño delante. Bat, bestea. Bat, bestea. Fondo aktijo astea atzera, Aurrera, aurrera, aurrera. Eta sorbaldatik pasako gera tríceps. Atrás, atzera, atzera, atzera. Bat, bestea. Bat, bestea. Bat, bestea. Bat, bestea. Puño aurrera. Bat, bat. Ritmo, jarraitu da. Musikaren ritmoan. Lau. Hiru. Bi. Y vuelvo bíceps, bidezoak. Sub, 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 sub. Tres. Bide goretan, gora, bera. Boi. Bat. Bera. Gora, gora, bera, bera. Bera, bera. Lau. Hiru. Bi. Eta hasi jaisten albuetatik. Boi. Gora, gora, ketxi, ketxi. Gora, gora, ketxi, ketxi. Venga, ritmo mantentzen. Gora, gora, ketxi, ketxi. Gora, gora. Lau azkenak. Lau. Hiru. Bi. Azkenak, puño alante. Bat, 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 bat. Bukatu tríceps atrás. Acera, acera, acera. Venga, descarga firme. Salera, batera. Bat, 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 bat. Bukatu, bukatu. Lau. Hiru. Bi. Bat. Respiro. Oso ondo. Bale, bukatu dugu. Bianka, bi beso. Bagoaz, sabera lantzea, lurrera, esterila behar duzu. Urrengo abestia, hengo dugu lurrean, landuko dugu sabelaldea, abdomen. Vale? Hortarako jartzen ditugu eskuak lurrean, sorbaldak eskumuturaren aurrean, azten gara plantxa batek, bakarrik mantendu. Eskarra duzen, gorputzaren pisu aurrean, gustatzen bazaizu begoian, apoiatu belaunak, Apoio besaurreak, behan, mantendu beste pixka aurrean. Apoio belaunak, apoio eskuak, hasiko gara aldi bakoitzean beso bat gora. Hoi, bat, bera, bestea, bera, bat, bera, bestea, lau, bera, hiru, bera, bi, bera luzatu aldeberekoan, bat, bera, bestea, eta zauden bezala igo hanka horreka mantentzen sabela fuerte, gorputzaren pisua eskuan. Getxi aldatu beste aldera, besoa gora lehenengo lurrean apoiatu ganka. Berriro jarri plantxan, Gazten gara irekitzen, biden bora,
tira, belantza. Vale, jetxi belaunak. Bota gorputzatzera. Apoio bezaureak. Eskuak aurrean. Kontoak zabalik. Apoio belaunak, eta aztenera eskutuan garekin. Gora. Zortzi gehiago. Bost. Bakarrik belauna, tolestu, luzatu, tolestu, ni, tolestu, tolestu, lau, tolestu, bost, tolestu, sei, tolestu, zazpi, eskuarekin, kontrakoa, doblo, estiro, eskuata kontrakoa, lau gehiago, Usatu eta azkena, bakarrik mantendu gorputzaren pixua alduzun aurrerena, eraman pixua gero eta aurrerago, sabela fuerte, zigorra barnera, jetxu eskua jetxi hanka eta beste belaunarekin berdina golpea gora, zortzi, bera, zazpi, bera, 6, bera, bost, bera, gora, bera, hiru, bera, bi, bera belauna goian, tolestuta usatu, doblo, zortzi, tolestu, zazpi, tolestu, sei, tolestu, bost, tolestu, lau, tolestu, hiru, tolestu, eta listo! Barri eskuak belaunen albotan, eskerra tolestua, gautzi gorputza aurrera erortzen. Hartu arnasa bizkarra luze eta aldatu hanka. Eskerra aurrean, eskubia tolestu albo batean, eta utzi gorputza aurren erortzen. Hartzornaz agora, serien oso zauren postura batean, beso bat aurretikan, zorbalda bajito, usatu besoa. Etxi eta aldatu beste aurretik, eraman urruti. Apoiatu bi oinak gurean, altza gorputza aurrera luzatu behan. Tolestu belon bat, eta nabaritu beste hankan nola luzatzen den hobeto. Aldatu tolestu beste belauna. Tolestu biak, eskutik
Zoan katzera, aldu zuen gutiena, apoio belauna, usatu planta. Nabaritu bat zute soaz nola usatzen, natzeko izterra. Eta gorputza zera, eskerreko punta zure gana. Argiak itzaltzea nahi zera Luzatu aldean, bizitza gupida gabe honetan giratu gorputz guztia beste aldera, atzeko belauna urruti, luzatu planta. Babesten naiz baina izuturik nago Gora gorputza zera, behaz punta zure gana. Eraman pisu aurrera, mitzuri erdira. Molestu di belauna, usatu diak. Korestu diak, usatu kanpo likio nazentartzen. Usatu behan, korestu belaun bat, usatu bestea. Korestu bestea. Korestu belauna, eta ego poliki, bizkarra gora. Zorra da gora tatzera.